Bada hemen gurutze bat baino gehiago bada Eliza hontan, eta bat badugu hemen erretaulari kontra hemen eta bi erretaulen arteko mugan bezala ezagia dena, horrek zer baditu ezaugarriak, halako eskilatxo atzu bezala Jesusen bi besoen partetik, horrek zerbait eran nahi du? Joizu, 17. mende hastean, izan dira Sorginen eta auziak Lapurdin. Eta han ikusten da lehen aldiko zidatzia, beraz 1613ko liburua da. Eta baizik eta eskolarrian, Bordeleko eta Judia zen, eskolarrian badituzte kurutzeak 6 xilintxekin, debruaren xilintxak dira, eta sekulakoak eta pesatu zituen gure gizonak, eta egia zen, xilintxekin zirela gure kurutzeak. Zendako ziren xilintxekin, guk ere ez dakiku xuxen, dokumenturik ez da hortako. Baina gauza bat bada aski garbia, eta kurutzea eta ateratzen ziren erarik jendeak Elizatik eta proxene egiteko konbazione, beti kurutzea aintzinean bazen kurutze bat. Eta kurutzea handia zen haintxusen hori. Proxeneteko kurutzea da hori. Hilendako beste bat bazen jipiagoa. Hura ere, xilintxekin. Zer norbait hiltzen zelarik, lehen hauzua, bidetzen zen Elizara, hartzen zuen kurutzea, eta haekin joiten zen hilaren etxera. Eta orduan joiten ziren, xerorak joiten zuen, hilzeioa, bim, bum, bum. Herri guzia bazekin hila bada. Eta horik ere xilintxa horiek bakarrik pasatzen zirenarik. Jende ohartzadin pasatzen zela, edo sakramendu saindua, edo kurutzea, edo porxenia, bere presentzia hori hortzela, ez zila balio erraitea, kaso mazia hemen bai zerbait gertatzen da. Berez, xilintxa egiten zuen. Eta aurra ginelarik, erien komunine eremaitan ginularik apesarekin, behetxerri baginen, xilintxa eskutan ginuen. Eta maitez, etxea jinkota ginuntzen mendian, dena oinez egiten ginuen, apesa debotki bere sakramendu saindua ekin, eta behetxerra onduan, xilintxa ekin, eta norbait ikusten ginuen delanean ezela, txilin egiten ginuen, xut izten zen, sakramendu saindua pasatzen zen, gutzen sin ere egiten zuen, urteiz bat egiten zuen, ikusten duzu. Xilintxa hori, izan daiteke, hori xilintxa hori aurrek egiten zutena da, baina guztia berak egiten zuena da. Gero hortek, pentsatu dituzte uaiko eta folkloristek zer nahi gauza. Baizik eta Sorginen urruntarazteko dela, baizik eta ez dakit zeta pentsatzen dena, denak irudimenak dira. Nik ez nazake eskua suan sar, eta erraiten dutana, nahi eta jendeak ohartarazteko zirela hor. Hala pentsatzen dut, zeren baitzen, praktikatzen baitzen hori, behatxarrekin. Horren kurutzeak bazuela hori. Eta hor kurutze berain txusen, poroskinetako guzia zen, berezia zen, hori zen aberatsena. Aberatsena hori zen, errenabita, ederrena hori zen. Eta hor Kristo gusten dugu, usaian badira, 4 edo 6 xilintxa. Hor biga dira, eta ez dira xilintxak. Hor espiritu zain jo bada, gainean. Biziki arraro da, ikustia kurutze baten espiritu zain dua. Horten, xuxen ez dakit hori egin duenak zergatik ezarri duen. Bakoitzak betzatzen aldu, nik ez dakit. Berez ez du hor eta ez da kurutze saindurik, zeren evangelioetan, ez jo hiltzelarik, eta kurutzen zelarik ez da espiritu sainduaren agerpenik edo ez da jusik aipatzen hortaz. Beraz, gerozte pentsatuztako zerbaita.